Gaueko 12:27 ezustekoa eta nolako ezustekoa eman duten Zabalak eta Martijak Basauriko Artunduaga pilotalekuan 22:12 irabazi diete Peio Etxeberria eta Rezustari, binakako txapelketa nagusiko, final laurdenetako ligaxkako, bigarren jardunaldiko lehen norgehiagoka, gogora ezagun joan den astean Peio Etxeberriak eta Rezustak jipoia jaso zutela Logroñoko Darraga pilotalekuan Altuna eta Ezkurdiaren aurka, eta Zabala eta Martijak ere jipoia ez, baina 9 tanturen aldearekin 22:13 galdu zuten Beasaingo Antzizar pilotalekuan Elordi eta Zabaletaren aurka. Honen bestez, bientzat oso puntu garrantzitsua zen, badakigu binakako txapelketa batez ere lehen fase hau oso luzea dela, baina ahalik eta azkarren puntuak pilatzen hasi beharra dago, eta bikoteentzat gaurkoa oso partida garrantzitsua zen. Beno, hasieran Peio Etxeberria ikusi dut bereziki fresko. Sekula ez dugu Peio nabarmendu pilotari luze bat bezala, baina gaurkoan hasiera batean behintzat oso fresko ikusi dugu. Baina Rezusta ohiko aldartean, joan den astean egia da etzela bat ere fin ibili, baina normalean bederen oso fin eta egoki ibiltzen dene atzelaria da Bergarakoa, eta gaurkoan hasiera behintzat alaxe izan da, Martija ia 1.07 atzera ibili du, aurretik eramaten zituen pilotak ere oso behartuak ziren, askotan aurreratu eta sotamanoz edo bolea zeramandakoak, gehien sotamanoz, eta aurrean Peio oso fin ikusten genuen, eta Zabala hasieran saiatu da, eta apur bat joan den asteko gidoia errepikatuko ez ote zen errepikatuko pentsatzen genuen, joan den astean ere Zabala asko saiatu baitzen, baina Elordi eta Zabaleta ia 1 gainean zituen, eta hasieran ikuste desesperazio apur bat ere etorri zaiola Logroñoko aurrelariari, azken finean saiatzen zen aurrean erritmoa ezartzen atzean, baina azkenerako pilota berak galtzen zuen, eta ondorioz 11:07 aurreratu dira. Baina hortikan aurrera partidaren gidoia goitik behera aldatu da. Ikeragarrizko iraulia eman diote Zabalak eta Martijak, bai partidari eta baita jokoari ere. Orain arte esan dugu Peio Etxeberria eta Rezusta jauna eta jabe izan direla, batez ere Beñat Rezusta atzeko kuadroeta, baina Peio ere aurrean fresko eta tantoa bukatzen ikusi dugu, baina bigarren zatian Zabalak lehenengo zatian lortu nahi izan duen hori bigarren zatian lortu du. Eta zergatik lortu du, nik uste gako argi dagoela. Julen Martija izan da gaurkoan gakorik nabarmenena. Etxeberriko atzelariak bigarren zati ikusgarria egin du, ikusgarria benetan. Ia 1 dominatzera pasada, lehen Rezustarenea zen eremu horretan ibili da, eta Rezusta atzean ibili du ia 1, bai Rezustak pilotak eramaten zituen, baina gero Zabalak aurrean sartu duen erritmoari nola baitean esan daiteke Peiok ezin izan diola eutsi ere egin, 12 berdindu dute, baina hortikan aurrera 18 eta 12 iritsi dira bigarren etenaldira. Zabalak erakustaldia eman du, baina ez erakustaldia tantoak bukatzen esango dugu, baizik eta aurrean erritmoa ezartzen. Gaur ikusi da Zabalak eta Martijak bikote logikoa osatzen dutela. Atzean Julen Martija ez da jotzailea, gehienetan dominatua izango da, baina gaurkoa bezalako kasuetan egia esan, Javi Zabalak erakutsi duen talentua eta doaia ikeragarriak izan dira. Ikeragarriak. Egia da, Julenek atzean asko lagundu diola, baina hainbatean berak eman dio buelta 11:07 horretatik aurrera, berak egin ditu zenbait tanto kolore guztietakoak, ezker gantxoaren bitartez bolea zatzean luze joak, kolore guztietakoak egin ditu, seguraski zinema pantailaren bat biztuta egongo zen Euskal Herrian zehar, zinema pantaila hori kendu eta hori jarrita ere pelikula ikusten ari zirenek ez luketen ikuste desberdintasun handirik nabarituko. Javi Zabalaren erakustaldia ikeragarria izan baita esan dugu bezala, eta erabat itzali dituzte, erabat itzali Peio Etxeberria eta Rezusta. Oso gutxitan ikusten ditugu alako gidoi aldaketak, tarteka marteka izaten dira, eta gaurkoan izan da. Eta azkenerako 22 eta 12 esan dugu bezala. Bigarren zatian Julen Martija nola hasi den dominatzen, zeinen egoki sartu dituen pilotak ezkerparetan, ez? Hori baita bere ezaugarririk nabarmenena. Ez da pilotari jotzailea, baina askotan ezker horman sartzen du pilota, eta ezker horman sartzea Rezusta ezkerra izanik ere gaiztoa da beti. Eta aurrean errematatzaile eta jotzailea handi badauka Javi Zabala, eta hori ez du alferrik galdu aukera hori Logroñoko aurrelariak eta esan bezala erakustaldia
eman du. Honen bestez, batetik errebantxa zuten gaur, Peio Etxeberriak eta Zabalak, kasu honetan binaka, lauterdiko finalaren errebantxa hori garaipena. Kasu honetan Zabalarentzat izan da, aurrekoan Peiok irabazi zuen lauterdian dakizuen bezala, eta gainera lehen puntua eskuratu dute. Beti puntuak batzen hastea funtsezkoa izan ohi da, eta Peiok eta Rezustak berriz esnatu beharko dute. Aurreko txapelketan ere gogoan dut, dezente sufritu zutela lehen postu horiek lortzeko, eta, oraingoz behintzat, hirugarren jardunaldian irabazten hasi beharra daukate, dinamika positibo batean hasteko behintzat. Beraz gogoratu, Zabalak eta Martijak 22, Peio Etxeberriak eta Rezustak 12 Basaurin.